Bueno, 2016-2017 ikasturteko loraldia eskola honetan bi ikastetxek edo bi hezkuntza zentrok hartzen dabe parte, alde batetik Urretzindorrako lehen hezkuntzako 5. mailako ikasleak, eta beste alde batetik Deusto Eskola Publikoko 6. mailako ikasleak, eta bien helburua edo biei jarriko jaken lana izango da pastoral bat sortzea, lore jokoen moduan bebai ezagutu dana. Nik esango neuke loraldia eskola prozesu honek, irailetik eta apirilara bitartean iraungo dauen prozesu honek, 5 fase nagusi dekozela, alde batetik loraldia eskola bera edo proiektu hau sortzen den fasea, uda tartean emoten da, hor ikasleak ez dabe parte hartzen, hor loraldia elkarteko kideak parte hartzen dabe, eta ni neu, eta non loraldia eskola horretan lan egiteko erabiliko den material didaktiko pedagogikoa sortzen den, ez? Markatzen dauen apurtxo bat, prozesu hori zelan joango dan, ze saio egingo diren, eta bertan ze eduki eta ze dinamika egingo diren. Bigarren fase bat egongo zen, ja ikasleekin zuzenean lan egiten hasten den fase hori, non apur bat loraldia eskolaren helburua, hau da, euskal kultura garekia transmititzea eta ikasle eta aurre eta gazteen artien kultura hori sustatzea bermatuko dan. Gutxi gora bera, Antona Badiaren figura, loraldiaren izena edo loraldiaren kontzeptu hori nondi datorren apurtxo bat kokatuz, lore jokoak, eta euskal kultura garaikidearen argazki orokor bat, eta esain orokorra, dinamika batzukin zehatzagoa agian, emanez, ez? Hori izango zen bigarren fase bat. Hirugarren fase bat izango da, apur bat, euren sormena garatzeko erabiliko diren dinamikak eta egingo diren fase hori, guztiz lotuta kulturarekin, kulturan gaur egun eta betidanik existitzen diren disiplinekin, baina batez ere euskal kulturaren panoraman ezagunak eta praktikan jartzen diren disiplinekin ikasleak dekien kokalekua edo topatuz, bai norbanako moduan dekiesen gabezi eta trebetasunak apurtxo bat azalaratuz, eta baita kolektiboki bebai, lantaldean bebai, zelan kokatzen diren eta zelan sentitzen diren ikusiz, ez? Horretan bai aipatuko nuke metodologia berezia eta pizkator aurrera pauso bat eman dauela loraldia elkarteak eta batez ere loraldia eskolak apurtxo bet eskola arautu horretan erabiltzen ez den metodologia bat erabiliz, batez ere lantaldeari eta ikasleari berari erabakiak hartzeko eskumen guztia emanez, ez? Hori bigarren fase bat izango litzake, hirugarren fase bat izango litzake ja pastorala bera helburua lortzeko bidean egiten den lana, hau da, ikasle taldeak, bi hezkuntza zentroek erabakiko dabe zein pastoral edo ze gai landuko daben pastoraletan, horre batek erabakitzen daueneko aritza eta beste batek Urretzindorrakeneko aritza eta Deustok euskal mitologia, eta horrazten da beste prozesu bat non erabakitzen daben, erabaki beharko daben pastoral hori sortzeko prozesu guztia egiteko sorreratik, bukarar arte, gaitik, plazaratzear arte egin beharreko, hartu beharreko funtzioak eta funtzio horretan egin beharreko lanak, ez? Gero egoko litzake laugarren fase bat, non erabaki dabezen funtzio horrek egin behar dabezen lan horiek sortu behar daben hori taldeka sortu beharko daben, sormen prozesu bat izango da laugarren fase hori, hau da, talde bakotza, bai musika, bandakoak, bai dantzariak, bai estenografiakoak, bai aktoreak, hau da, pastorala sortzen daben eragile guztiek sortu egin beharko dabe. Hor hasten da, testugintza sortzie, kantuak sortzea, ze musika erabiliko dan sortzea, ze musika tresna gertuko dien sortzie, estenografia zein izango dan erabakitzea, zuzendaritza talde bat pizkat koordinazio lanetan eta ibiliko dana definitzea eta euren lanak eta definitzea, eta hor sortu egingo dabe, ezta? Hori laugarren fasea da, edo izan da, edo nik uste dut izan dela, blokeo momentu handienak suposatu dauzenak, ez? Azkenan 10-11 urteko ikasleak dire, eta ez da erreza eurentzako
sormen bat holan berez egitea, ez? Erreza da zerbait jasotzea eta hori lantzea, baina ez sorreratik sortzi, ez? Baina, bueno, laugarren fase hori gaindituta bai, ja izango zen azkeneko fasea, izango zala helburu hori, hau da, prozesu guzti horrek emon daben fruitu hori plazaratzi, ez? Hori gizarteratzi. Erabakitzen da Loraldia Festivalaren barruan plazaratuko dela Loraldia eskolako frutu hori, pastoralak, hain zuzen be, apirilaren 5ean plazaratzen dire, kanposantzokian, arratsaldeko 7etan, euren guraso, lagun eta ezagunen aurrien, eta aurkezten dire bi pastoral gaurkotu. Gaur egungo bi pastoral, Eneko Aritzaren pastorala eta Euskal Mitologiaren pastorala. Ie 8 hilabeteko prozesu bat, ordu laurdenara murriztuta.